Kaixo guztioi, hemen aukazue berriro beste bideo tutorial bat eskaini nahian. Kasu honetan, Microsoft Suite erakutsiko txuet. Officeen barruan daukagun aplikazioa da, aplikazio berria eta txosten interaktiboak, historio pertsonalak, aurkezpenak eta gauza askoz gehiago egiteko baliogarria den. Suite oso intuitiboa da eta gainera kasu honetan ez da beharrezkoa formatuari denbora asko eskaintzea. Neri gehien batez gustatzen zaidana da hori. Zu fokalizatu egiten zarela zure testuan eta zuek lagundu egiten datzula diseinuan. Hori egiten du bere diseinu motor integratua eta berak egiten du hainbat proposamen. Hasierak edo diseinua ez badator bat zure gustuarekin, modu erraz batean aplikatu aldozu beste bat, modu personalizatuan, edo, berak soriz beste bat sortuko dutzu. Beraz, nik uste dut oso modu hona dela zuei animatuak partekatzeko, zenideek, lagunek, ikaskideek eta lankideek interneten ikus ditzaketen sorkuntzak, baita ere zu konfiguratu aldozu zure pribatasun konfigurazioa. Beraz, goazen astera gure Suite erabiltzen. Lehen esan dugun moduan goazen sortzera. Aurrekoetan bezala, badakigu office.comen sartu egin behar garela, eta office.comen behin sartuta, aplikazioetara jotzen badugu, horra aurkitu egin aldugu, Suite. Eta hau da, gure Suite. Hemen aurkitu egin aldituzue, nik sortutako Suite desberdinak. Adibidez, erakutsiko txuet bat. Microsoft Suite zelan erabiltzen den, Suite erabiltzeko aholkuak. Diseinuan hitzak, eta bar. Gura baduzue komentarioetan ipiniko batzuet estek. Jotzen badugu hasierako panelera, hemen daukagu gure panela. Bi aukera desberdinak. Bat sortu, berria, dokumentu batetik hastea, gero ikusiko dugu, edo plantilla batetik hastea. Gure inspirazioa bebai, hartu egin aldugu beste batetik. Gure kasuan, berri bat sortuko dugu. Eta gure Suiteari lehenengo gauza egin behar duguna da titulua ipini. Aurrekoan bezala, nik erabiliko dut dokumentu batean daukadan informazioa aurkezpen honetan ipintzeko. Eta kasu honetan, hitz egingo dugu, 7 aholku eragin handiko aurkezpen bat egiteko. Katia Kovalenkok diseinatzailea da eta berak aholku horiek ematen dizkigu. Gure Suiteari ipiniko diogu titulu hori. Eta hemen fondo ipintzen dauen moduan, bilatuko dugu irudi bat. Ipiniko dugu presentación. Ez diogo esango bakarrik Creative Commons, baizik eta guztiak, eta niri hau eskepillo bat gustatzen jata. Oso esangoratsua da, askotan gure aurkezpenetan pertsona batzuk egoten direlako deskonektauta. Badaukagu gure Suiteari titulua ipini egin diogu. Hurrengo pausua zen izango da, jarri aldugu enkabezado bat, kasu honetan izango da hemen daukadana, Katia Kovalenko, zure aurkezpena eta proiektuen efektua, indartzen laguntzen dizu. Irudia, nik jaba dekot prez irudi bat, Katia Kovalenkorena. Hemen dekodaz, bideo tutorialerako, eta kasu honetan Katia Kovalenko.
Itzu ez erraza den. Hemen txertatzea. Eta bere araze izango dugu. Urrengo momentua, testua gehituko diogu. Eta testua hemen daukagu. Badakizue aurkezpenetan ez dugula testu gehiagirik ipini behar. De hecho, berak lehenengo momentutik zan egiten digu ez jartzeko testu gehiagirik. Hemen jarriko dugu testua. Eta ikusten dozuenez hemen enfatizatu egiten da. Goaz ipintzen. Eta goazen ikustera zelan di joan. Itxue. Horrela, bera, sortzen ari da. Hori zelan aldatu egin aldugu, hemen diseinuan. Estiloetan, nik esango diot vertikalki pinteko, eta hemen aurkitu egiten ditugu, zeintzuk proposamen egiten dizkigun. Horregatik esan dutzuet, lehen, ez gara zentatu behar diseinua, baizik eta momentuz diseinuari ez dio kasu gehiagirik egingo, baina, bai, testua gehitzen goaz, eta gero ja diseinuari ekingo diogu. Orain hasieran, gura badozue bilatu egin aldugu, zuen gustuko den bat. Bai? Adibidez, hauxe. Bai, nahi badozue. Eta horrela geldituko litzateke. Katia Konbalenko zure aurkezpenean, bai, hor daukagu. Bai, horrela gelditzen ari da. Editar. Bagoaz gure gunera, eta hau ikusi behar dugu, enfokar puntos. Bai? Ze ematen badiogu irudi osoa importantea dela, behitzu ze aldaketa egingo digun. Testua, irudia osoa ipiniko da. Vale? Guk, honi, vale? Eman aldiogu, non nahi dugun, zentratzea. Bai? Eta behitzu zelan di joan aldaketa egiten. Gero ikusiko dugu atal hori. Bueno, pues, hasi gara ja, gure zuei hori sortzen. Bueno, pues, aurrera jarraitu baino lehenago, nik komentatu nahi dutzuet, edo aurkeztu nahi dizuet, zelan gidoi honetan, zeintzuk elementu deko guzan. Alde batetik daukagu hemen irudiena. Bai? Eta gainean klikatuz gero, editatu egin alditugu. Bai? Enfokar puntos esan dodanean, irekitzen da hau. Ezaten badugu irudi osoa importantea dela, irudi osoa agertuko da. Ezaten badugu ez dela importantea eta guk enfokar puntos ematen badiogu, kokatuko litzateke guk esaten diogun tokian. Bai? Baina esango diogu irudi osoa importantea dela. Tituloa ipini dugu eta hemen irudiak txertateko arrastatu egin aldugu ikusi duzuen moduan. Hemen ikusi egiten dituzuen karratutxuak dira txartelak, tarjetas deitu egiten diote beraiek. Eta nola gehitu egiten dira? Plusari emanez. Eta hau importantea da, bai? Enfatizar, bai? Zelan azpimarraketak esango genuke. Hemen dana daukagu azpimarratuta, kendu egin aldugu, edo bakarrik testuaren zati bat. Zazpi ogolku. Enfatizatu egin aldugu kursioan moduan, edo baita ere hipervinkulo baten bitartez. Eta kuriosamente, zuei baten hipervinkuloa txertatu egin aldugu, beraz, eukiko genuke bi zuei toki berdinean. Bai? Bueno, pues hau da, zueiaren gidoia. Bueno, baina gidoiarekin ohitu egin garenez, jarraitu egiten dugu gure zueia editatzen. Ikusten duzuenez ari gara zuei ikasten
eta baita ere aurkezpen eraginkorra sortzen, bai, Katiako Balenkoren laguntzaz. Orain hasiko gara 7 aholkuekin. Beraz, horrengo fasean, egingo duguna izango da beste titulu bat. Eta titulua izango da hemen daukaguna. 1. Eskargatu testu gehiegirekin. Eskargatu testu gehiegirekin. Bai? Eta fondo moduan, nik ipiniko dut hemen, ze lehenengo aholkua denez, eskatuko diot. Eta behitzue, irudiak bilatzerakoan eman aldiogu sugerentziaz, bale? Nondik hartu, txertatu nahi duguna. YouTubeko gero ikusiko dugu hori, edo nire gaiutik, Bingetik, Flickrretik, Creative Commons bakarrik, eta hemen ja, nik hau ipiniko dut. Lehenengo aholkua dena, eskargatu testu gehiegirekin. Ikusten dozuenez, tarjeta de enkabezado. Orain jarraituko dugu editatzen, eta behar duguna da testua gehitu. Testua. Gehituko diogu. Testua, hemen daukaguna. Eta Katiako Balenkoak esaten dozku. Zaindu egin behar dugula gure aurkezpenak, ahalik eta bisualen izaten. Beraz, ahal bezain bisualak. Eta enfatizatu egingo dugu. Eta jarraitu egiten dugu. Kasu honetan, ikusteko ze aldea dagoen, multimedia, grupo barkatu, konparazion ipiniko dut. Eta konparaketa horretan, ikusteko ze aldea dagoen batean eta bestean, nik prestatuta dekodaz irudi batzuk. Kasu honetan, testua asko before, decode, eta testu asko after. Zertatzen ari da, eta konparaketa egin izango dugu. Behitzu ez gauza kuriosoa, Nik planetekin eta askotan ikusi egin dut eta zoragarria da. Horrela gelditzen ari da, bere lana eta bar, eta ja, behitzu, ipini dugu konparaketa, hau izango litzateke testu gutxiagorekin eta testu askorekin. Eta hemen bat. Ez zait gustatzen zelan gelditu egin den bat hori, beraz ipiniko diot hemen bat. Eta esango diot, enfokar, irudi osoa dala garrantzitsua ipini beharrean, ipiniko diot fokalizatzeko honetan. Eta listo. Jarraitzen dugu aholkuekin. Beste enkabezado bat. Bere bigarren aholkua, ez esperimentatu letramotekin. Ezkegia da, batzutan ipintzen ditugu letramota batzuk superpolitak dira, baina gero ez dira ondo ikusten. Gauza bera, ipiniko diogu. Bi, hartu egiten dozue, zuen gustukoa dana, txertatu, lehen bezala, fokar puntos, zango diogu osoa, eta fokalizatzeko, txertatuko dugu gure testua, egokitu egin behar dugula tipografia, estandarretara. Gero egingo dizuet beste zuei bat eta bideotutorial bat non aurkeztu egiten ditudan tipografiak. Eta bagoaz gauzak egiten berriro gehituko dugu irudia, kasu honetan berriro multimedia barkatu konparaketa, porque da guk nahi duguna. Eta
letra mota. Before. Eta letra mota. After. Eta ikusiko dozuenez, bai, markatu. Hau ez da txertatu, letra mota. Before. Eta letra mota. After. Eta berriro ikusi egiten dugu. Gure aurkezpen honetan, zelan gelditzen ari den. Bai, ikusteko orain egin duguna. Bai, ze desberdintasuna dagoen letra mota batekin eta bestearekin. Bueno, ni ikusten dozuenez, ibi naiza aholkuak gehitzen, hasike gure bideotutorialaren bukaera aruntz bideratzen ari gara. Ikusten badozue, ja, 7. kokatu egin naz, eta hemen bakarrik pare bat gauza behitzue. Zer gehitu? Testua esan dugu, enkabezado 1, enkabezado 2, multimedia, irudiak, bideoak, gehitu egin alditugu, audioa, edo kode bitartez gehitu, edo gure gaiotik gehitu. Taldean, ipini alditugu irudi bat baino gehiago, eta modu honetan agertuko ziren. Hori da orain egingo duguna, bitzue. Gehituko dugu pila bat, eta gehituko diogu gure gaiotik, eta hemen ditugun irudi guztiak txertatuko ditugu. Bai. Eta behitzue. Kargatzen diren bitartean, hemen nireak direlako, baina izango baziren internetetik ateratakoak, hemen gehituko genituzke. Bale? Nondik atera dugun, gure irudia. Goaz. Honetara, eta behitzue, gehitu egin da, bai, pila bat. Vale. Irudiak pila moduan. Pagoaz gehitzera oraingo honetan, irudi mota, vale, kuadrikula moduan. Gehituko diogu, kuadrikula, eta hauek ipiniko ditugu. Hobe da, kuadrikula moduan gehitzen badugu, normalian esan egiten digute, gehitzeko pareak diren kantitateak, bale? Gero ikusi ahal izateko kuadrikula moduan. Ari da kargatzen, eta hemen daukagu, bale? Gure kuadrikula. 1, 2, 3, 4. Diseinuari orain ekingo diogu. Bai, grupos, presentación, moduan, irudiak banan pasatzeko. Bueno, azkenengo txanpara helduko gara, eta azkenengoz diseinua eta elkarbanatu. Bueno, bideo tutorial hau bukatuko dugu, eta horretarako azkenengo 2 gauzatxo. Diseinu aldetik, ez dakite zuei gertatzen zaizuen, baina niri nahiko maniatika diseinuarekin, ez naiz inoiz pozik gelditzen, eta ibili egiten naz, bueltaka eta bueltaka. Horrezagatik zueik lagundu egiten digu fokalizatzen, testuan, edukian, eta gero ja sartu egiten gara diseinu aldean. Denbora badaukago, inbertitu egin aldugu denbora, eta denbora ez badaukagu, ez dugu inbertitu egin behar. Detaile txikitxo batzuk, orain, pista moduan. Lehen ez dizuet esan, baina mostrari pintzen dauen moduan, ikusi egiten dugu zelan dagoen gure zuei. Eta hemen, detaile txikitxo bat, behitzue. Honetan, fijatu, 2. puntua. Efektu hauek, por cierto, berak egiten ditu. Hau, horrela, ateratzen zaigu, baina 2. baldin bagoaz, eta klikatu egiten badugu
hemen, bai, esan egiten digu, establezca el énfasis de esta tarjeta en moderado. Vale? Ikusiko dozu, zelan aldatu egiten den, bai, hau, ikusi egiten dugu modu honetan, eta bestea mantendu egiten da jarri dugun moduan. Neri hori asko gustatzen zaidanez, aplikatu egingo diot, aurkezpen osoari. Beraz, noa apurke hori guztia aldatute. Bai. 7. falta zait, eta 7. baten diot, eta badaukagu gure zuei, vale? Diseinu aldetik oso antzeko. Zuri zaizula modu honetan egotea gustatzen? Gogoratu, goaz. Diseinura, estiloetara, eta hemen daukagu. Nahi duzula horizontalean egon? Horizontala. Eta ikusiko genuke gure zuei modu honetan. Vale? Eskumara joaten. Vale? Eskumara joaten gara, bai? Eta agertuko ziren gure diapositiba moduan. Bai. Gauza bera aurkituko genuke. Diapositiba moduan ikustea nahi duzula? Baitzu. PowerPointetan egiten dugun moduan, ari da kargatzen, bai, txoratzen ari gara gizajua, bai, kargatzen ari da diapositibetan aurkeztu ahal izateko, eta ikusiko genuke PowerPoint bat moduan, bai, ikusiko zen. Eta ikusiko genuke PowerPointetan eta erabiltzen dugun moduan, diapositiba, bale? Diapositibak izango baziren moduan. Bai, launiko, hemen interakzio hau mantendu egiten digu. Neri, pertsonalki, hau badakizue gustuak direla, hau ez ziata gehiagiri gustatzen, horretarako badaukagu PowerPointa. Bai? Eta bilatu egiten duguna, modu desberdin batean izatea. Personalizatu egin aldugu letra mota. Bai? Gogoratu, egingo dizuet bideotutorial bat letra motekin, baina sin venirse arriba. Vale? Nik uste dut batzutan menos es más. Eta behin gustuko daukagula gure aurkezpena, vale? Modu vertikalean daukagula, bai, hemen fijatu naiz eta honetan ez da aldatu eta aldatu nahi dut, bai. Kasu honetan gogoratu beti diseinua, bai, aldatu egiten dugun diseinua eta gunea batez ere edukiekin. Eta orain bai gustatzen jata gehiago. Bai? Behin gustuko daukagula gure aurkezpena, ailegatu da elkarbanatzeko momentua. Nola egin aldugu? Bitxu, edo zein pertsonak ikusi alizateko, pertsona konkretu batzuk gure enpresetakoak, ikastetxekoak ikustea, edo pertsona edo taldeko espezifiko batzuk ikustea. Zuk erabakitzen duzu, kasu honetan, nik ipiniko dut edo zein pertsona, eukiko genuke kodea gehitzeko, baita ere nahi baduzu, pasaitza bat gehitu aldiozu, bestu nahi baduzu, ikasleekin gaudenean, babes hau ez dator txarto, lotura, gehitu alduzu ikusteko edo editatzeko, aukera hauek guztiak dauzkazu, zuei aurkezpen marabilloso hau elkarbanatzeko. Bai? Hau izan da guztia, espero dut zuei gustuko izatea, niri iruditzen jata kristolako potentziala daukala, eta animatu egiten zaituztet, zuei pertsonalak, politxak, elkarbanatzera, eta sortzera. Eta ez bakarrik zuekin dauden ikaslei erakutsi. Eta horrela PowerPointetik edo Presitik aterako gara
eta beste aplikazio erakargarri batzuk ikasiko dituzte. Bueno, pues besterik ez. Horrengo bideotutorialan elkarriko zego dugu. Agur!